19. mendean, inauteria ezagutzera etorri zen paristar batek hala esan omen zuen. Donostia zoro herri bat da. 3 egun horietan pertsona bat bakarra ezagutu dut benetan formala, hainbateko eromenaren erdian geldi eta serio. Danbol Interoa. Heralde eta konpartsek gizarteko pertsonaia eta batez ere ofizioak hartu zituzten omentzeko gaitzat. 1816tik 1869ra ondorengoak izan dira hiriko heraldeak besteak beste. Valentziako itsuak, jardizaiak, jostunak, Andaluziar hijitoak, italiar eta turkiar kaldereroak, langile maisuak, manoloak eta artzain eta einudeak. San Sebastian egunetik inauteriak amaitu arte, jaiegun orotan 3 bider egiten zen sokamuturra. Donostiarrentzat bere biziko garrantzia zuela erakusten du 1815ean hiria kiskali eta 2 urtera plaza berriko hondakinetan ospatu izanak. Eta ez hori soilik, hiriari zeharo lotuta zegoen baita ere gauetan ateratzen zen zezen suzkoa. Gehiago jakin nahi baduzu, egin atzera begira.